Enbiserreko langileek estatu mailako hitzarmen baten pean daude, zein nahiko lan baldintza eskazak dituen eta soldatak ere oso kaskarrak diren. Hitzarmen hori hemendik 100 kilometrotara negoziatzen da eta guk ez daukagu inongo eskumenik protagonistak izateko gure lan baldintzak negoziatzeko, ez? Horregatik langileek bere garaian erabaki zuten nahi zutela hitzarmen propio bat edukitzea, ez? Duela urte bat, enpresari proposamen bat azaldu zioten negoziaketa bat abiatzeko. Hala ere, enpresak uko egin zion negoziaketa hori abiatzeko. Eta gaur egun egoera ez da aldatu eta martxoan plantilla asanbladan erabaki zuen greba mugagabe bat hastea. Martxoaren 26an hasi zen eta oraindik ez daukagu enpresaren aldetik eskaintza erreal bat gatazka konpontzeko. Bai dugu adierazpen asko instituzioen aldetik, baina egia esan ekintza gutxi eta langileak argi daukate ez dutela etxiko hitzarmen duin propio bat lortu arte. Beraz, gaur hemen gaua pasatuko dugu udaletxean eta protestak gogortuko ditugu hitzarmena lortu arte, udala arduraduna delako egoera honetaz, ez? Azkenean azpikontratazioaren ondorioa da hemen gertatzen dena eta uste dugu lortuko dugula guzti hau aldatzea. Enbiserreko plantilla hainbat hilabete udaletxearen atea jo zuen eta egia esan bertako gobernuaren aldetik hitz politak jaso zituen, baina hitz polita horien haratago ez ditugu gaur egun inongo ekintza edo eskuhartzea ikusi, ez? Alde horretatik bihar hain zuzen itzuliko gara hona, osoko bilkura dagoela, berriro ere udaletxearen inplikazio erreal bat eskatzeko, ez?